Gurean hezkuntza sistemataz hitz egiten dugunean hiru hezkuntza sistemataz hitz egin behar dugu. Ipar Euskal Herrikoa, Euskal Autonomia Erkidegokoa eta Nafarroako Autonomia Erkidegokoa. Helburua erreferente bat eskaintzea da. Egungo egitura politiko administratibo desberdinen gainetik eta bakoitzaren ezaugarri eta erritmoa errespetatuz. Hezkuntza sistemak behar duen estrategia partekatuaren oinarriak finkatzen laguntzea da.